Bihar, bilera egingo dugu euskaltegian. Denbora adverbioak. Aupa, lagunok! Gaur, momentu ezberdinetan gertatzen diren ekintzak kontatuko dituzu. Horretarako, denbora erreferentziak erabiliko dituzu. Lagun batek autoa eskatu dit eta nire hitzorduak errepasatzen ari naiz. Ea ba... Gaur ingura bideoaren grabazioa daukat eta autoa behar dut. Ados, eta bihar... Bai, bihar bilera egingo dugu euskaltegian. Atzo apuntatu nuen. Ez dut autorik hartuko, bizikletaz joango naiz. Eta etzi Bilbora joango naiz lagunekin, autobusez. Ez dut autorik hartuko. Gero deituko diot lagunari. Berak egunero behar du autoa. Zorionez, nik ez. Eta bihar eta etzi utziko diot nire autoa. Eta zuk egunero erabiltzen duzu autoa, ala egun batzuetan bakarrik. Bideo honetan dei bat jasoko du Xabierrek. Ez dute bere autoa konpondu. Baina nola beste este bete tailerrean? Nik autoa bihar behar dut, bihar? Aita, guazen. Txaron. Ez, nik bihar behar dut autoa. Nola zergatik, zuritza esola zaitzu ba. Gertaerak edo ekintzak kontatzeko denbora erreferentziak erabiltzen ditugu. Adibidez, denbora adverbioak. Denbora adverbioek ekintzak noiz gertatu diren adierazten dute. Kontuan izan, adverbioak ez dira deklinatzen. Ez dute han marka hartzen. Adibidez, gaur grabazioa dugu. Gaur. Bihar, bilera egingo dugu. Bihar. Atzo, apuntatu nuen hitzordua. Atzo. Gaur denbora adverbioa erabiltzen badugu, aditza orainaldian jarriko dugu. Adibidez, gaur grabazioa dugu. Gaur autoa hartu behar dut. Bi aditzak orainaldian. Atzo denbora adverbioa erabiltzen badugu, aditza lehen aldian jarriko dugu. Adibidez, atzo grabazioa genuen. Atzo hitzordua apuntatu nuen. Aditzak lehen aldian. Gero, bihar eta etzi denbora adverbioak erabiltzen baditugu, aditza geroaldian edo gertakizunean erabiliko dugu. Adibidez, gero deituko diot lagunari. Bihar bilera egingo dugu euskaltegian. Etzi Bilbora joango naiz. Aditzak gertakizunean. Egunero denbora adverbioa erabiltzen badugu, aditzaren orainaldi edo lehenaldi ez burutua erabiliko dugu. Adibidez, nire lagunak egunero erabiltzen du autoa. Nik ez nuen autoa egunero erabiltzen. Aditzak orainaldian eta lehenaldian ez burutuan. Orain erabiltzen badugu, puntukaria erabili behar dugu. Adibidez, orain telefonoz hitz egiten ari da nire aita.
lehen erabiltzen dugunean orainaldi burutua jartzen dugu. Adibidez, lehen erosketak egin ditugu. Honela osatzen da esaldia. Aditz nagusia partizipioan eta aditz laguntzailea orainaldian. Lotu denbora adverbioa eta esaldia. Egunero, atzo, bihar. Atzo apuntatu nuen hitzordua. Bihar bilera egingo dugu euskaltegian. Egunero erabiltzen du autoa nire lagunak. Hutsunea bete. Gaur edo atzo. Gaur grabazioa dugu. Momentu ezberdinetan gertatzen diren ekintzak kontatzeko, denbora adverbioak erabili ahal ditugu. Gaur denbora adverbioarekin aditza orainaldian. Atzo denbora adverbioarekin aditza lehenaldian. Gero, bihar eta etzi denbora adverbioekin aditza gertakizunean edo geroaldian. Egunero denbora adverbioarekin aditza orainaldi edo lehenaldi ez burutuan. Badakizue, segi ikasten eta laster arte.